Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 25 dugu, ostegune, eta gaurko elkarrizketan mendia izanen dugu protagonista nagusi. Pirinioetako zeharkaldia antolatu egiten du Anaitasuna urtero, aurten 30. edizioa izanen dute eta antolatzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Iban Gonzalezekin. Ostegunero bezala zaratak tartean gaurkoan, saretik izanen dugu, hori baino lehenago egunero bezala, Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larra, itzau esi dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Egunari begira jarriko gara, Euskararen Foru Dekretuaren testu berria onartu du Nafarroako gobernuak. Ana Oiok esan du xedea, hizkuntza eskubideak arautu eta bermatzea dela. Orain Nafarroako Kontseiluaren onespena baizik ez da falta. Alderdietako barne hauteskundeak albiste ditugu oraingoan, PSN, Maria Etxibite berriro aurkeztuko da PSNko idazkari nagusi izateko. Eta Arantzadik eta Ezkerra kontsentsu bidez erabakiak hartzeko eskatu diote Iruñako udalari. Eta bi alderdi hauek eta EH Bilduren artean liskarra sortu duen Pio 12. etorbidearen plana onartu du Iruñako udalak. Aurrera jarraituz albisteekin, Zizur zendeak eremu ez euskaldunera pasatzeko eskariaren harira, Arartekoak zalantzan jarri du eta atzera pausoak ez emateko aholkatu du. Azken hitza Nafarroako parlamentuak du. Iruñeko udalaren bizikletak uzteko zerbitzua bertan bera utzi du udalak, enpresak arazo teknikoak izan dituelako eta hezkuntza departamentuak aniztasunaren trataera lantzeko plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dio Eskola Kontseiluari. 10,4 milioi bideratuko dituzte garuneko paralisia edo desgaitasun asko dituzten pertsonen egoitza arretarako. Eta albisteekin bukatzeko dena prest Iruñarrokerako SA, Larraiz, Esian, Gatillazo eta Zo taldeak egongo dira besteak beste maiatzaren 26an eta 27an Iruñan. Eskerrik asko Aitziber Iturriaren egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez gaurkoan, lerroburu nagusiak hauxe dio, Barkosen gobernuak bere bazkideek egindako presioak onartu ditu abiadura handiko trenaren aurka. Exekutiboak eta laukoak 3. trenbide batekiko apustua egin dute eta De la Serna ministroa eta Ayerdi gaur bilduko dira Madrilen. Gaurko argazkiko protagonista berri Zarga ibaia dugu, jendez beteta, 30 gradutik gorako urpealdiak Nafarroa erdian, argazkian esan bezala Iruñean ageri zaigu Arga ibaia jendez beteta, beroak asteburu arte iraunen du. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Arga ibaian agertu da Sanduzelaiko bizilaguna hilda, eta bukatzeko Manchesterreko sarraskiarekin erlazionatutako 8 atxilotu daude. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu, A12an dirutza egiten jarraitzen dute Nafarroak itzalpeko bidesariak ordaintzen dituen bitartean. Bideko autobideak 4. aldiz aldatu du nagusiz, VS funts suitzarrak erosi du 450 milioiren truke. Nafarroak 380 milioi ordaindu ditu eta oraindik 1.200 milioiko zorra dauka. Gaurko argazkiko protagonistak naufragio tragikoa dugu, 34 etorkin hil dira Mediterranear itsasoan eta horren irudi latza dugu gaurkoan Diario Noticias egunkariko protagonista nagusia. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, odol emale kopurua 107 jaitsi da Nafarroan eta kopuru hau ez da nahikoa. Eta bukatzeko udal bizikleta zerbitzua kendu egin dute, Iruñan. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin.
Lerroburu nagusian edatze militarra eta sarekada poliziala Manchesterretik haratago 6 atxilotu dituzte sarraskiarekin harremana zutenak. Gaurko argazkiko protagonista Athletic futbol taldeko entrenatzaile ohia dugu, Valverde. Hauxe diote beraren adierazpenek, nik alde egitea guztiontzat onena da. 4 urte oparoren ostean, Athletic ustea erabaki du entrenatzaileak zigandak ordezkatuko du eta gaur eginen dute entrenatzaile berriaren aurkezpena. Bestalde, gerrako haurrak 80 urte geroago Santurtzin eta bukatzeko erreportai bat kaleratu dute gaurkoan, Sanzen autobidea engainua Nafarroarentzat, txoio pribatua Suitzarentzat. Eta berri egunkariari dagokionez, Goiko lerroburu nagusia gaurkoan hauxe dio, euskara bete behar gisa ez baina aukera gisa arautu du Nafarroak. Administrazioak euskara erabiltzeko dekretua onartu du gobernuak, aurreko zirriborroan bete behar gisa agertzen ziren, puntu batzuk lausotu ditu, baina zerbitzu orokorretan euskara lurralde guztietan erabiltzeko aukera ireki du. Gaurko argazkiko protagonista hemen ere Valverde dugu, txingurria joan eta kukua etorri. Azkeneko agurra unkituta eman dio Valverde Athletiki 4 urtez gidatu ondoren. Kuko ziganda izanen da entrenatzaile berria. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik kontsentsu bidez erabakiak hartzeko eskatu diote Arantzadik eta Ezkerrak Iruñeko udalari. Eta prentsa agerraldiaren argazkia hortxe dugu. Bestalde, Nafarroako Kontseilura igorri du gobernuak Euskara Administrazioan arautzeko dekretuaren proiektua eta bukatzeko Maite Mene kantu eta hitza zikloko protagonista izanen da gaur arratsaldeko 8:30. Maiatzak 25 dugu gaurkoan osteguna, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko Baiona Iruña maiatzaldia zikloaren barruan poesia errezitalia eginen da gaur Kondestable Zibiboxan, arratsaldeko 7:00 izanen da hitzordu hau. Maite Mene kantautoreak oinutsik ibiltzea bere lehen diskoa aurkeztuko du gaur, Deskaltzos kaleko erraldoien txokoan, kantu eta hitza formatu txikiko emanaldi zikloko 2. kontzertua da, arratsaldeko 8:30. Eta Iruñeko udalak Haurtzaroko enbaxada hiriaren saria jaso du, Zipi kontseiluak banatzen duena, sari hau Madril, Cáceres eta Leonek ere jaso dute. Eta zonalde urdina laranja bihurtuko da uztailaren 5-etik 14 aparkatzeari dagokionez, eta uztailaren 15-etik 31 ez du funtzionatuko. Enbizi zerbitzuak bestalde txirrindulak kendu behar izan ditu arazo informatikoak konpondu arte. Eta asteburu honetako hitzordu batekin aurrera eginen dugu, Kimikarin programaren azkeneko saioa izanen da asteburu honetan, Gaztediaren etxean larunbatean. Bestalde, prostituzioaren inguruko jardunaldiak ospatuko dira gaur goizan Iruñean, Europan prostituzioa hori izanen da gaur landuko den gaia. Eta bestalde, Iruñeko udalak lupus gaixotasuna duten pertsonak babestu ditu, Adeluna elkarteak egiten duen lana ere goraipatu du. Eta Iruñarekin bukatzeko Mendillerriko igogailu proiektuaren inguruko informazioa emanen da hurrengo auzoko bileran. Ostegunero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Uharte aldera, 2017-18 ikasturteko sormen aisialdi tailerrei dagokionez, izen emateko epea ekainaren 1-etik 15-era izanen duzue. Bestalde, Hiru dantz jaialdiari dagokionez, 2. lehiaketa koreografikoa ospatuko da, parte hartu nahi duten artistek izen ematea online formularioa bete beharko dute, 2017ko ekainaren 2-aren aurretik. Jarrai dezagun aurrera Elortzibarrekin,
ekonomia jardunen zerga ordaintzeko azkeneko eguna ekainaren 30 izango duzue. Eta bestalde Bidezarra aldizkariaren 85. alea kaleratu dute eta udal web orrialdean ikusgai daukazue. Eta joan gaitezen Oltza zendea aldera. Oltzako zendeako jaiak ospatuko dira asteburu honetan, maiatzaren 27 eta 28 izanen dira eta egitarau zabala antolatu dute herriko festetan parte hartzeko. Ostegunero egiten dugun moduan, Nafarroako Parlamentura joanen gara alderdietako bozeramaileekin egotera. Aste honetan foru ogasunaren inguruan hitz eginen dugu, izan ere duela aste pare bat, zordun handien zerrenda atera egin zen eta honen inguruko iritzia eskatuko diegu Jokin Castella Geroa Baiko bozeramaileari eta EH Bilduko Bakartxo Ruizi. Balorazio ona da. Kontutan izan behar dugu ere foru ogasunari zor zaion dirua Nafar guztion dirua dela eta beraz Nafarroako proiektu garrantzitsuak eta Nafarroako gastu korrontearen ere zati garrantzitsua finantzatzeko balio duela. Oraintxe bertan, zordun horiek 237 milioi zor dituzte eta kontutan izan milioi guzti horiekin ere proiektu esanguratsuak egin daiteztela. Hala nola ikastetxe batek, Castejonen berri den edo aurrekontuetan sartu berri den ikastetxeak 18 milioi balio ditu, pentsa 237 milioik egin dezaketena. Ogasunari zorra edukitzea edo zordun horiek existitzea kasu askotan izan daitezke ere bai porrot egin duten enpresen kasua, baino baita ere eta horrela iragarri du foru ogasunak errekerimenduak egin ondoren, zor hori existitzen zela abisatu ondoren, oraindik ere bai pertsona fisikoek eta bai pertsona juridikoek ere zor hori onartzen zuten eta beraz ordaintzeke baldin badago zerrenda horiek edo gutxienez pertsona horien izenak aditzera ematea eta Nafar guztiok ikus dezagun badagoela ogasunarekiko leiala ez den kontribuyenterik ikustea positiboa iruditzen zaigu. Esanguratsua ere, zordun horien izenak, zordun horien jarduerak ikusita nola azken urteetan garapen ekonomikoa sostengatu izan duten jarduera ekonomikoak izatea bereziki eraikuntza eta immobiliaria arlokoak. Hor ikus dezakegu batzuek garapen ekonomikoaren eredua nolakoa zen eta beste batzu ona ere nolakoa den. Balorazio positiboa egiten dugu azken batean gardentasun ariketa bat da. 2015ean ogasun lege aldatu zen hain zuzen ere gardentasunaren izenean balakorik baldin badago Nafarroan eta egun badago jendarteak ere badaukalako eskubidea jakiteko. Azken batean ari gara zordun handi horiek ia 240 milioi zor dizkiotela Nafar jendarteari, Nafar ogasunari. Horrek gutxi gora bera suposatzen du Nafarroko aurrekontu, urtebeteko aurrekontu osoaren 6%, 7% eta diru asko da. Beraz, iruzurraren aurkako borroka horretan, hau ere bada, gardentasun ariketa hau bada neurri horietako bat. Orain kontua da, ia diru hori nola kobratzen den. Ados gaude, estatu mailan ere hala eginda eta Europa mailan ere hala eginda. Ogasunarekiko leialtasuna, beraz Nafar guztiekiko leialtasunak, izenak eta abizenak baldin baditu, leiala ez denari ere bere izena eta abizena jarri beharko zaio. Eta ez da bakarrik lotsagura edo norbait zigortzeko modua, baizik eta diru sarrerak bermatzeko edo gutxienez zerdun horiek haien zorgak ordain ditzatzen neurri bat. Ustelkeria edo zerga iruzurraren aurkako neurrietan ere horrelako neurria bazegoen, beraz ados gaude eta gainera neurri positiboa iruditzen zaigu zorrak dituenak argitaratua edukitzea bere izena eta beraz premiatzea ere izen eta abizenekin zor horiek, Nafar guztiokin duen zor horiek errepikatzen duen moduan ordain ditzan. Bai, nik uste bestein bate kontutan bezala batzuetan aurpegia jarri behar zaiola Nafarre jendarteari horren beste diru
zor dion jendeari, ezta? Gehienak enpresak dira, egia da denak ez direla iruzurgileak, batzuk krisiaren kontuarekin, bereziki eraikuntzan eta lanean ibili diren konstruktora asko badirela, baina beste kasu batzuetan beza ez ordaintzearen kontua badago, iruzurra egin dutenak, eta gero, azpimarratzekoa, basate baterako Alderdi Popularreko burua, Ana Beltranen familia enpresa dagoela hor tartean, 700.000 euro zor dizkionak Nafarro Gasunari. Nik uste jendarteak badaukala eskubidea hori jakiteko, azken batean hemen hainbat diskurso entzuten ditugunean, nolabait, erreforma fiskalak enpresak itotzen dituela, eta bar, gero jendeak jakin behar du hori esaten duenak 700.000 euro zor dizkigula denoi. Orduan nik uste dute ikuspegi horretatik eskubide hori bermatu egiten dela. Astero egiten dugun moduan, gai librearen ordua iritsi zaigu, ikus dezagun zer dieten gaurkoan politikariek. Datorren ekainaren 3an, badatorkigu, badirudienez, Nafarroako banderaren defentsan deitutako manifestaldi bat, esanguratsua iruditzen zaigu baita ere manifestaldi hori deitu duen erakundea, elkartea, aldaketa politikoa, erakundeetan aldaketa gertatu eta egun gutxitara sortutako elkarte bat izatea, eta badirudienez, arriskuan ez dagoen ikur baten defentsan manifestaldi bat deitzea. Ekainaren 3ako hautsak arrotzen daramatzate aste ugari ez, eta aste ugari horietan ere gertatu izandakoak, bereziki orain oposizio diren talde politikoek bere baitan izan dituzten hautsak arrotu egin dira eta banoa gai zehatzera. Ikus dezagun nola bai Ultzamaldean uren Purinen tratamenduen plantan balizko ustelkeria kasu bat agertu dela dirudien, bai eta Landarloko sindikatu batean ere nolabaiteko iruzur edo ustelkeria kasu bat egon den. Mune zehatz horretan eta inongo arriskurik ez zuen Nafarroako armarri eta Nafarroako banderaren balizko defentsa batean badirudi jendartearen, Nafar gizartearen zati bat kaleetara irtengo dela. Ikusi beharko dugu ere, eta manifestaldi horretara txiki diren talde politikoen zeinuaren tenorean zer nolako kontsigna izango duten, eta gurea defendatu dezagun esan ordez, hori baita aukeratutako leloa, agian egungo Nafarroako gobernua den aurka borroka dezagun izango den benetako mezua. Kezkagarria ere iruditzen zait atxikimendu horiek ikusita nola agertu izan diren, adibidez Falange edo Komunión Tradizionalista Karlista bezalako alderdiak, eta bereziki alderdiak horrela berezi egitasuna dute dozein manifestalditara agertzeko, baina botatako mezuak eta bereziki botatako mezu bortitzak horietako bi alderdi batzuena, nire ustez oroimen historikoaren legaltasunaren mugan eta hala omen zioen eta beraiek emandako agiria edo komunikatua manifestaldi horretara txikitzen zirela esandakoak, eta bazen 36ko borrokalarien edo Errepublikaren aurka altxatu ziren borrokalarien oroimenari irainia zela gobernu honek egiten ari duena, beraz hori baldin bada batzuen leloa eta hori baldin bada batzuen Nafarroaren ikurraren defentsa, nik argi diot, ez naiz manifestaldi horretara joango horiek baldin badira bide lagunak. Ikurren defentsa, inondik inora arazorik ez dut ikurrak defendatzeko, baina kontutan izan eta bagoaz egia esatera eta ez dago inolako ikurrik arriskuan Nafarroan oraintxe bertan. Aste honetan izango da Laukoaren eta Nafar gobernuaren arteko bilera, Manuel Jardirekin izango den bilera, HTren edo abiadura handiko trenaren inguruan, ezta? Agerikoa da ikuspegi diferenteak ditugula, eredu diferenteak babesten ditugula trenaren kontu honekin. Akordio programatikoan, akordio zabal eta malgu batera iritsi ginela, baina momentu honetan badago, omen dago
proposamen bat estatuaren aldetik edo Alderdi Popularraren gobernuaren aldetik. Guk dakigunez, momentu honetan dakigunagatik, PP-ren, Alderdi Popularraren planteamendua da, 2010an martxan jarri zen hitzarmenaren baitakoa. Eta horrek, guk Bildutik garbi dugu, horrek ez diela erantzuten Nafarrok eta Nafarroak momentu honetan dituen beharrei. Momentu honetan baditugu behar batzuk, batez ere merkantziak Europara ateratzeko irtenbide bat behar dugula, eta gero badaukagu beste erronka potolo bat, Nafarroan bertan daukagun maila, distantzia laburreko eta distantzia ertaineko trenbide sarea benetan oso zarkitua dago eta horrekin badaukagu benetako erronka. Beraz, momentu honetan gobernuan negoziatzen ari dena estatuko gobernuarekin, gure ustez hori ez da bidea. Guk espero dugu, aste honetan izango den bileran, adostasunen batera iristea eta gero abaik UPNek bere momentuan izan zituen akatsak ez errepikatzea, hori da. Espero duguna eta batez ere maiatzaren 25ean Ayerdi jaunak de la Serna ministroarekin daukan bilerara lauron arteko adostasunetik ateratako planteamendu bat eramatea. Eta ez, lau alderdietatik bakar batek gero abaik kasu honetan defendatzen duena. Eta gaurkoan mendiaren inguruan hitz eginen dugu, izan ere uda honetan Pirinioetako zeharkaldia antolatu egin dute Anaitasuna mendi elkartetik, 30. edizioa eginen dute gainera aurten eta berrikuntza batzuk ere badituzte eskuartean. Horretaz hitz egiteko Iban González izanen dugu, mendi zeharkaldi honetako antolatzaileetako bat. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, saretik izanen dugu ostegunero bezala.